ruta bat egingo dugu, bai, desberdina, lehenokoa baino desberdina, pixkat motxagoa, baina aldapa gora eta bera gehiagokin, beraz, intentsitate gehiagorekin, bai. Ruta 5 kilometro eta pixka gehiago daka, bai, 5 kilometro terdia, eta bai korrika eta bai ibiltzen egin daiteke. Hernaniar askok ezagutuko duzuen ruta bat edo leku batera joango gea, bai, Santa Barbara ermitara. Badakit Santa Barbara joateko ruta asko daudela, ruta posible asko daudela, nik proposatzen dizuet gaurkoan hau egitea, bai? Eta, bueno, ba, Sorgintxulo auzotikan aterako gea lehengo egunean bezala, bai, Lasartea junean bezala, Sorgintxulo auzotikan aterako gea gaurkoan, eta han ikusiko gea. Animo! Eta mugitu etxean! Eta kanpoan! Bueno, ba, hemen gaude Sorgintxulo auzoan, hemen dikan abiatuko gea lehengo egunean bezala, bai? Animo! Gaurkoan zuzen jarraituko dugu aldapagora, bai? Enga, animo! Jauregi ondoan gaude, bai, baina guz zuzen jarraituko dugu eta hemen ezkerretara abiatuko gera. Unean aurreraka jun ginen, bai, aurreraka abiatu ginen Lasartea joteko, gaurkoan hemendik jungo gea, bai, aldapagora, Saretxo jartzen duen, Santa Barbara eta Saretxo jartzen duen kartelatikan, venga, animo! 800 metro goazia, bai, eta zuzen jarraitu behar dugu, dena goraka, dena zuzen, venga. Baserri guztiak pasaditugu jada, bai, eta orain, hemen bi bide daude, beraka edo ezkerretara, gu ezkerretara jungo gea gaurkoan, bai, Saretxo jartzen duen lekura. Saretxoraino iritsiko gea, eta han esango dizuet. Bueno, ba, Saretxo pasa dugu, minigolfa, bai, guk minigolfa eskubira utzi behar dugu, bai, hau da, ezkerretara hartu behar dugu guk, eta hemen ja, 30 metrotara, bai, goraka hasiko da ibilbidea, venga, gogorrena dator, bai, dana goraka, minututxo batzuk, eta Santa Barbara ermitara iritsiko, animo! Hemen, eskubitara hartu behar dugu, bai, bide hau, da Hernanira bueltatzeko ba. Venga, gu Santa Barbara goaz. Zen hasi, eta oso gutxira, 30 metrora edo, begira. Beste ibilbidea daukagu hemen eskubitik, baina gu zuzen ja, bueno, ezkerretara jungo gea, bai? Arrizko bidetikan. Animo, begira. Hemen beste bide badago, bai? Leno, aurreko bideoan esan dizuedan ibilbidetik, hemendik agertzen zea, bai? Zuzen jarraitu behar dugu. Venga, mendiko lurra dago ja. Erori gabe, kontu handiarekin, baina gelditu gabe. Bueno, eta hemen, eskubira edo ezkerretara joan gaitezke, bai, bi ibilbideak Santa Barbara ermitara eramaten dute, gu gaurkoan eskubitara joango gea, bai? Eskubitara joango gea, hemen eskubitan, bai, dago, daude, mai batzuk, egurrezkoak, meriendatzeko eta hemen, pixka eta aurrerago, ezkerretara eskailera batzuk daude eta hortik joango gea. Hor aurrean eskaileretara. Bueno, eta hemen eskailerak igo eta hemen ezkerretikan joan behar duzu, galdu gabe, bai. Erresa da hemendi galtzea. Eta hemen, bai, ikusten duzu maila hau. Eta orain bidea hartu behar dugu. Kontu handia, bai. Euria egin baldin badu irristatzen du. Gaurkoan, lehorra dago. Venga, eta 2 kilometro inditugu ja. Oso gutxi falta. 2 kilometro eta 200 metro. Eta ja ermitan gaude. Eta orain hemen dijungo gea, beraka. Beste leku batetik jeitsiko gea. Venga, animo. Bueno, kontu zaldapa hau jeisterakoan, bai. Arrizkoa. Eltzeko dakazue. Irristatu gabe. Eta hemen aldapan bukaeran komentatuko izuet. Hain aldapa jeitxita, bai, hemen dikan ezkerreta juten baldima gea, jungo gea, hilo gean lekutikan, bai. Gaurkoan ez gea hemen dik jungo, zuzen jungo gea,
hemen Santa Barbara jatetxea eta eskubitara jungo gara. Hortik. Hemen di jungo gara, bai. Eta hemen da dena aldapa bera. Venga. Bueno, ba aldapa bera feitsi dugu eta hemen hiru bide dazkagu ezkerretara, bai, Hernanira joteko beste bide batetik, zuzen Elutxeta pasa eta Urnietara joteko, hori beste egun batean egiteko ruta, bai? Eta gu eskubira jungo gara. Venga, saretxora agertuko bera berriz. 3 kilometro eta 1 metro goaz. Animo. Hemen jendia eskalatzen duen lekuan, bai. Pareta handia dago, eskalatzeko guztu zen jarraitu behar dugu. Uste baldin badugu hemen, beste bide batzuk, bai, Lasartera, juteko. Gu, zuzen. Ia 4 kilometro egin ditugu ja, bai, eta hemen Saretxo minigolfen gaude berriro, baina oraingoan, ezkea, lehenoko bidetik, bueno, bai, bueltatuko geha lehenoko bidetik, baina, hemen, ezkerretara jungo geha aldapa gora txiki bat egingo dugu eta orduan ja iritsiko geha etorri gehan bidetikan. Bai, Saretxo eskubitara utzi bat dugu. Venga, bueno, eta iritsi geha egin degun bidea leno egin degun bidetikan bueltatuko gera eta ja da egin degun bide guztia berak egitea. Amaieran horra maieran ikusiko gera berriz. Bueno, ba iritsi gea, hasilean puntuan, Sorgintxulo auzora iritsi gea, bai? Eta 5 kilometro eta 400 metro egin ditugu. Eta, bueno, espero dut gustatu izana. Naiz eta korrika edo ibilbidea, bai? Hemen amaieran luzaketa batzuk egin, batez ere hankak, bai? Luzatzeko, aldapa gora jo ditugu. Eta jeitsi ere. Beraz, hankak, bai, luzatu pixkat. Venga, ba beste bat arte.